Lagunok, Jesusengan sinesten dugunoi aukera berri bat eskaintzen zaigu igande honetan. Biziaren hitza entzunez, zerbait berria eta ez entzuna eskaintzen zaigu. Itxaropenez eta biziaz beteriko gonbitea. Igande honetako liturgia osoa berri honen iragarle da. Liluratuta, usten gaituen hitza, evangelioko ireki zaitez da. Beste irakurgaietan eta horrelako zerbait agertzen da. Norberagan itxita eta norberanen zilborrari begira dagoen gaurko gizakientzat deigarbia eta zeinu esangurantzua dugu hori. Bakardadea egunereko ogia gertatzen zaigu. Gizakiok zubiak eta autopistak egiten ditugu azkarrago ibiltzeko eta hurbilago egoteko. Baina gizakion arteko harreman zintzoak, gozoak, beroak, samurrak eta benetakoak edukitzea gero eta zailago egiten zaigu. Gizakiok, gizakiontzat arraroak bihurtzen hasiak gaude. Bakardadean bizi gara, jainkoari eta lagun orkuei ateak itxita. Horregatik, gizon emakume askok dute Jesusek gormutuari, esandako hitzak entzuteko beharra, ireki zaitez. Guri ere, irekitzeko gonbitea egiten digu. Norbere keriaz jokatzen dugunean, besteengandik aldentzen garenean, bizitza baztertuz geugan ixten garenean. Bakardade eta heriotz bidea dugu hori. Jainkoak irekirik, solidario nahi gaitu, ireki zaitez. Amen.